Eta urtengoan, 2017 urte honetan, Lesakara etorri gara, Tantiru Mairu ikastolari egokitu zaio aurten Nafarroa oinez antolatzea, irekiera ofizialeko patio honetan gaude ikastolan bertan, eta jende ezberdinarekin egoteko aukera izanen dugu, ekitaldi ofiziala irekiera hementxe izanen da, eta ondoren omenaldira ere joteko aukera izanen dugu. Beraz, has gaitezen ondoren Ainhoa Etxeberriarekin izanen gara lehenengo eta bigarren gunean. Eskerrik asko Larraitz, gu lehenengo eta bigarren guneetan egongo gara, umeen eta gazteen guneak. Oraindik goiz da eta jende gutxi dago, baina seguraski giro ederra sortuko dela. Zu zer moduz, Aitziber? Alaxe da Ainhoa, zuk erran bezalaxe, 3. eta 4. guneko jarraipena egitea egokitu zaigu. Aurtengoa, bikin batin Lesakan ekitaldiz beteri dago, gogoratu, 1988an izan zela aurreko Nafarroa oinez ekitaldia. Eta nola ez, urtero edo azken urteetan izaten den erronka famatu horrekin jarraipen berezia egingo diogu gure lankide Amaiaren eskutik. Alaxe da, Aitziber, hementxe gaude, lehenengo gunean, erronka jokatuko den lekuan, izugarrizko denbora eguraldi bikaina tokatu zaigu gaur, eta dagoeneko jendea hurbiltzen ari da, hemen erronka jokatuko den lehenengo area honetara, eta jendea urduri dago, gazteak urduri, eta gu gogotxo gaude Nafarroa oinez egun eder honi hasiera emateko, beraz badakizue gaurko egunaz gozatu nahi baduzue, gelditu hemen Xaloa Telebistan, eta ongi etorriak 2017ko Nafarroa oinezera. Bueno, eta gaurkoan hementxe aurkitu dugu ikastolako patioan Amaia Laseras, ikastolako lehendakaria. Zer moduz hasi dugu eguna, Amaia? Bueno, pues ongi ja erronkakoei harrera egin diogu, eta ja ikastolara etorri gara, pues hona hurbilduko dira lagun guztiei egunan amatera, eta bueno, pixkoa ja martxan jartzera hau asuntoa bai. Eguraldi primerakoa, ezta? Primerakoa aipatzen zuten ona espero genuen, baina gainera gauean haizegoa ibili da, eta ez da gintzarik izan, orduan dena idorra dago, ezin zaio gehiago eskatu. Bueno, ze plan dago hemendik aurrera, irekiera hemendik denbora gutxira izanen da? Hori da, 10etan irekiera, gero guk eginen dugu ibilbidetxoa, eta kulturetxara joaren gara, eta izanen dire txikiak handi ekitaldia, omenaldia eta lekuko aldatzea. Eta gero guri tokatzen zaigu erronkakoi bizita egitea, sariak emateko, eta gero lan egin hantamen lagundu alden lekuan. Urduritasuna gorputzean? Ez dakiten urduritasuna, emozioa, ez dakit agitz, sensazioa rara izaten ari naiz, bai? Baina, ez, emozionatzen du ikustea horremertzeia jendea lanin, eta polita. Bauzu hola, ez dakit, ekitaldi berazirik edo gaurko hautatua, azpimarratua? Niretzat, nik uste dut omenaldia, ez? Guk sortutako zera bada, ez dakit badakizuen, Euskal Herritik kanpo etorritako gurasoi, ikastola aukeratu zuten gurasoi omenalditxo bat egin nahi diogu, eta atzo, hietako batzuekin egon ginen, eta solasin, eta eurek ere, onarpen hori ze ongi hartu duten, eta niretzat izan behar dela igual momentu horik unkigarriena. Ez dizugu denbora gehiago lapurtuko, zen nahiko lanpetuta ibiliko zara, beraz ongi izan, ongi atera dia dena, eta mil esker gonbidapena gatik. Bai, zoi etortzagatik, gara arte. Eta gaurkoan, hementxe ere herriko protagonista bat, ez? Alkatea. Zer moduzko sentsazioa daukazu herrian bertan Nafarroa oinez izan da? Momentuan sensazioa oso ona, ez? Ateri duen eguldiak egin hori, beldurra genuen beti ere egulditxarren ezkero nola manejatuko nuen asuntu hau dena, eta ateri duen eguldik egin sensazio oso onak momentuan. Zein da zure plana gaurko? Zer eginen duzu? Nire plana da behar delekutera aietu, eta bizkoa dena ongidu haila, eta nik beste plana ondirikan ez dut. Egun guztien honen gara atento, porsikostan zerbait ere pasatzen baldin bala ez, eta hori da nire plana. Zer esan nahi dauka zuretzako Nafarroa oinezak? Ez bakarrik herrian bertan delako, baizik eta euskararen aldeko jai erraldoi bat delako? Nafarroa oinez, ezagutzen dut nik bigarren Nafarroa oinez da Lesakan ni alkaten izelik egiten dena. Ni dut esperientzia leheno Nafarroa oinez Lesakan ikusetua. Eta gero herri gehientara izan du naiz ezkerotik Nafarroa oinez ere, beti segitu diot besta honeri. Eta honek badu bere garrantzia
agitza ondeia euskerantzat, eta uste dut segituko duela doan martxan oain bezala. Beraz, ulertzen dut, Nafarroa oinez bezalako jai batek eta ikastolek garrantzia handia daukatela, ez da, euskera bultzatze aldera. Bueno, Nafarroan bai, zeteko oso beharrezkoa zen denboretan. Orain publikoare ari da modelo de ematen, euskera ematen ari da herriotan dentan, eta bueno, horrek pixko bat igual kenduko jo protagonismoa, baina garantzia handia dauka ez dudik egin, zeteko Nafarroan erdeia baino gehiago, baina zona noa askofon argentin horretik da, eta orduan hor bultzatu behar da honitz. Osango, bueno, ez dizu ja denbora gehiago kenduko, mila esker eta ongi pasaguna. Eskerrik asko zuri eta nahi zuen arte. Eta hemen aurkitu dugu Maria Luisa Etxeberria ikastolako irakaslea eta pentsatzen dut gainera ikastola barrutik ederki ezagutuko duen, ezta? Agitzongi, pentsatzen dut. Momentu honetan naizelako ikastolako zarrena. Hori ere iristen zaizu. Beraz, esperientzia luzea, ez? Esperientzia luzea bai. Zenbat urte ditut hemen, 38 urte lanean ikastolan. Eta nolakoa izan da 38 urte hauetan hemen lan egitearena? Bueno, orokorrean haitz esperientzia ona, bestela ez nituzke hemen pasatu izanen 38 urte horiek. Ez, haitz esperientzia honea, haitz elkarlana izan da, gurasoekin, irakasleak talde bat osatua dugu aspalditikan, orduan badago lan talde bat irakasleen artean, gurasoekin ere taldea egina daukagu, eta haitz esperientzia positiboa. Orain, lehen ikaslek izandako ikaslek hoi batzuk ja gurasoa ditugu, bigarren belaunaldia, orduan horiekin harremana ja arestuago da, zen lehen ikasle bezala izan ditugu, eta nik hori baloratuko nuke batez ere hori harremana. Azken finean familia handi bat osatzen dugula hemen ikastolan. Zer moduzkoa izan da urtengo 2017 urte pixkat erokeria Nafarroan antolatzen? Bueno, aurreko urtea poliki lana egin genuen, baina ongi antolatuta zegoen eta lasai joan zen. Lana bai, lana izan genuen, ordu asko sartu behar izan ditugu, baina gu bezala gurasoak ere, 150 guraso ikasle hori laguntzaile izan ditugu gurekin batera lanean, eta hori joan da poliki antolatua. Geroia kurtso hasita hori bai izan da, irariatik onat bai izan da nahiko eromena, zeren dena hauza handiz batera etorri zaizkigu azken momentuan egin beharrak, orduan bai. Eta batez ere azken 15 egunak, bai, daituko dituzke eromena, bai. Alde guztitik ateratzen zelako lana. Zer egokitu zaizu gaurko egunean? Behitu hemen nago, pixkat harrera egiten, heldu diren beste ikastoletako ordezkariai, gonbidatu berexiai, gero ekitaldian egonen naiz, eta ondoren arratsaldez informazio egunean nago, nik komunikazio taldean egon naizelako lanean urte guztian. Orduan informazio egunean egoten naiz. Bueno, ez dizu denbora gehiago kenduko, ongi pasaguna, eta animo. Zuek ere, bale, mila esker. Eta oraingoan Beatokiko zuzendariarekin egoteko aukera dugu, Garbine, egunon? Egunon. Zer moduz hasi duzu gaurko eguna? Primeran, oraindikola kafetxo baten beharrean pixka despejatzeko, baina bestela ongi. Bai, ustuz gainera hemen bertan ez, kafea eta gosaria ere. Bai. Bueno, ze garrantzi dauka zuretzako, ze esan nahi dauka Nafarroa oinezek Garbinerentzat? Bueno, nolabait ere adierazten du oraindik ere herri ekimenaren beharra, ezta? Horrelako festa eta aldarrikapena azkenean batera antolatu behar izateak, esan nahi du, oraindik badagoela, euskarak eta euskaraz hitz egiten dugunean, euskaldunez hitz egiten ari gara, hizkuntza bat herritarrengan bizi delako, premia dagoela. Eta jendearen bultzadaren beharrean dagoela. Hori adierazten du gehien bat niretako gaurko egunak. Nafarroan oraindik asko dugu egiteko euskararen alorrean?
Euskararen herrian oro har dugu asko egiteko oraindik euskararen alde eta Nafarroan zer esanik ez badugu bai. Hor urteetan bizitu dugu gutxietxe egoera orokortu bat eta nik uste dute horri buelta emateko bidean urratse garrantzitsuak eman beharrean gaudela oraindik ere. Dena den, Nafarroari begira ez da gaur hemen Lesakan gaude eta egia esan nahiko leku aberatsa, ez, euskara aldetik, hemengoa. Bai, da hemen bertako herriko eta eskualdeko jendea gehien bat euskalduna da, proportzio handi batean, baina, horrek ez du esan nahi den egina dagoenik eta erlaxatu egin behar garenik, ez da? Horrek esan nahi du, eutxien behar diogula daukagunari eta albait aurrera bidean urratsak eman. Atorren urtean ederki ezagutzen duzun zonaldera joanen da lekukoa, ez da? Bai, Sakan aldera, uste dut badela dagoeneko 3. aldia edo bertan Altsasun ospatuko dena, Nafarroa oinez, eta hori ere, orain daukagun lege honek ezartzen duen eremu euskalduneko herria da, hori ere, baina badago oinarri bat, baina oinarri horretatik abiatuta oraindik urrats sakon eta importanteagoen beharrean aurkitzen den eskualdea da azken batean ere. Zonalde euskalduna, baina realitate desente desberdinagoa, ez? Lesaka eta Altsasu alderatuta. Bai, bakoitzak badauka bere historia, ez da hor Altsasuk bere garaian, industrializazio garaian eta sartu zen horre industria handizko xamar desente eta horrek eragin zuen, ez da? Pixka bat hizkuntzaren bilakaeran. Eta orduan gaur egun Altsasu ez da nagusiki euskalduna, eskualdea bai, Sakanan herri gehienak proportzio handi batean euskaldunez osatuta daude, euskaliztunez osatuta daude, baina Altsasu hiri azkenean eskualdeko hiri pixkat papera edo egiten duen hortan, oraindik erdaldunak dira gehiengoa. Ze plan daukazu gaurko? Gaurko, hemen gaude irekiera ekitaldiaren zai, hor parte hartu, bueltatxo bat emango dugu gero, zirkuituan zehar, eta gero 12etan etorreko gara berriro ere, lekuko aldaketara, eta hor bizkate omenduei, errekonozimendua egitera ere. Oso, ez dizugu denbora gehiago kenduko kafea hartzeko aukera baduzu, beraz ongi pasa, eta beste bat arte. Eskerrik asko zuei eta ongi pasa zuek ere. Bai, nola ez da gaurko eguna hemen Lesakan nik uste garrantzitsua izango da, ezta? Oso beti da, oinez eguna, gaur gaina egun zoragarria, egun apartekoa jaia egiteko, baita ere euskera Nafarroan aldarrikatzeko eta euskeraz ikasteak aldarrikatzeko. Beraz, Tantiru Mairu ikastola daukagu, Nafarroako ikastoletako zaharrenetarikoa, ederra proiektua eta ederra baita aurtengo leloa ikin batin, hori da azkenean gure helburua gizartea egiterakoan eta nola ez gizarte horretan gure hizkuntzak Nabarrorumek leku berezi apartuko izan behar du. Hau da gure helburua gaur eta esan bezala jai egun bat pasatzea baita ere. Sakara etorri gara, eguraldi honekin Nafarroinez jaia ospatzera, eta lehenik eta behin zoriondu nahi dugu Tantiru Mairu ikastola, azken finean urte osoan zehar, ez gaur bakarrik, baizik eta urte osoan zehar egin duen lanagatik. Ikusi beharko da zer nolako bilakaera duen, duela urte asko egin zen Nafarroinez hemen, eta berriro badute gogo, badute kemena aurrera jarraitzeko. Hori esan da, zoriondu nahi dugu ere Nafarroako ikastolen elkartea, horrelako auzolan erraldoia egiteagatik. Azken finean, Nafarroinez da, Nafarroan urtean zehar egiten den manifestaziorik handiena. Eta hirugarrenik esain duguna da, onartu beharko dela ikastolek Nafarroan izan duten lana, hainbeste urtetan, eta hirugarren esparrua sortzen dela eskola publika eta kontzertaturen artean. Hori guretzat oso garrantzizkoa da, ezin du ahaztu eta zoriondu nahi dugu hainbeste urtetan egindako lanagatik. Eta hemen aurkitu dugu Estitxu Fernandez, ikasle ohia, orain aurkezle lanetan,
Badirudi barneratuta zaudela, ez, historia hontan. Bai, pixko bat, bai, nola ez. Hau odolean eramaten dugu, ez? Txiki-txikitatik hemen ikasiak gara, baina ez hori bakarrik. Ez da ikasiak bakarrik, da gure gurasoen ondare bat da hau, ez? Nola transmititu diguten euskara, eta ez euskara bakarrik, nola transmititu diguten euskararen alde oztopoak oztopo egiteko izan duten grina hori, eta ez, orduan hori dago bihotzian. Hori ez da azten eta bereziki hori, horrek ukitzen hau gaur nago arron ukitxua. Pentsatzen dut zure herria Nafarroa oinez berezia ez izanen da. Bai, Nafarroa oinez bera eta ikastoran alde egitea, niorate dizut bereziki oroitzen naizelako hasiera hietaz. Orain ere badaude oztopo haunitz eta orain ere behar da grina hori eta behar da Nafarroa oinez honek ere hori ekarri du berriz ere, ez? Ez pentsatzea dena egina dagola. Orainikan ez naiz ari eraikinari buruz. Prezeski, ari naiz, orainikan euskarak bere tokia har dezan lan handia dagoela egiteko eta ekarri du berriz ere hori auzolanean eta elkarrekin eta elkarri lagunduz egiteko modu hori berriz ere, ez? Pixkat akaso herrigintza eta pixkat segun non pixkat itzaltzen ari den garaiotan berriz ere hori berreskuratzea, ez? Eta orduan horrekin nago arron ukitua, nola denen artean oztopoak gaindituz, horrekin nabil bueltaka eta hasieraiek eta orduan horrek ukitzen hau. Egia esan ja elkarrizketa esente egin ditugu zurekin egon arte eta auzolana ez agian aipatzekoa da horrelako jai erraldoi bat izan ere jendearen laguntza bolondresarekin egiten den zeo zer da, ez? Gaur 1000 pertsona baino gehiago egonen dira lanean gunez gune, urte osan zehar. Bai, lan voluntarioa. Hori azpimarratzeko modukoa. Hori izugarria da. Azpimarratzeko eta nik lehen errandizuen bezala ez azteko modukoa. Uste dut hori dela, gainera mundua momentu honetan dagon garai honetan, ez? Uste dut hori berreskuratu beharko genukela gehiago, ez? Bideo horiek esploratu eta, ez? Hain individualista bihurtu den mundu honetan eta horren, ez? Sistematikoa, horren mekanizatua, ez? Pixko bat, ekologikoagoa, elkarri gehiago lagundu, talde lana, auzolan hori, borondatezko lan hori, ez dakit, nik buelta batzuk emanen izkioke horreri. Horren eredu Nafarroa oinez. Bai, Nafarroa oinez horren eredu da. Baina ez dela gelitu aurtengo lan honetan bakarrik, ez? Ja, espiritu hau pixko bat motorra den eta honek segitzen duen pixko bat horrela, ez? Osongi, aurkezle lanetan egon bartzara eta hemendik gutxira ustu dutez, hor gainean egon bartzarela. Beraz, ongi izan, egun ona pasa eta gozatu. Eskerrik asko. Zuari.
eta ongi etorri, eskerrak haunitz gaur lesakara hurbildu zareten guzti-guztio. Ailegatu da Nafarroa Oinez eguna, azkenean. Bide luzea egin dugu onat iritsi arte, eta ez naiz azkeneko urteari buruz bakarrikari. Zerbait izan baldin bada, oroimen ariketa bat izan da, aurtengo Nafarroa Oinez. Nondik gatozen. Burdina nola errementariaren eskuetan, alaxe forjatu da ideia hori, nondik gatozen ideia hori, Tantiru Mairu tarron bihotzean, zugoriz. Izan ere, Tantiru Mairu ikastolak badu bere burdina aroa, bere iragana, bere hasiera, bere ibilbidea, bere historia. Eta hori, ederki dakite, Amaia Laseras ikastolako lehendakariak eta Mikel Asiain Nafarroko ikastolen elkarteko lehendakariak. Hartu ditzagun eskuzarta batez. Egunon denoi eta eskerrik asko gaur hemen gurekin izateagatik. Egunon Nafarroako presidente anderea, egunon Nafarroako parlamentuko presidente anderea, egunon Nafarroako gobernuko kontseilari andere jaunak, egunon erakundeetako ordezkari guztiei eta ona hurbildu zarete lagun guztiei. Eskerrak eman ez hasi nahi nuke gaurko solasalditxoa. Lesaka herriari eskerrik beroenak eman nahi dizkiogu, emandako babesa eta laguntzarengatik eta transmititu digun ilusioarengatik. Halaber, eskerrak eman nahi dizkiegu inguru herritako jendeari, bertze ikastoletako lagunei eta auzolan honetan modu batean do bertzean gure ondoan egon diren persona guztiei. Lesakako herriko etxeari ere esker ona adierazi nahi diogu, urtebete iraunduen Nafarroa Oinez honetan eman duen laguntza guztiarengatik. Eta eskerrak ere inguruko herritako herriko etxeei. Auzolan hitza aipatu dut arestian, eta dakizuenez, auzolanari esker sortu zen Tantiru Mairu ikastola orain dela 43 urte. Garai hartan gainberan zegoen euskara Lesakan eta transmisioa eteten hasia zen. Baina ikastolaren bidez, haurrak euskaraz eskolatzeari esker, gure hizkuntzari zor zitzaion prestigioa berreskuratu zuen eta haurrak eta gazteak berriz ere euskaraz mintzatzen hasi ziren. Hala, egoera horri buelta ematea lortu dugu. Eta gaur den egunean, euskara da hizkuntza nagusia Lesakako haur eta gazten artean. Hala ere, beharrezkoa dugu, oraindik ere, euskara eta euskal kultura oinarri duen eredu bat. Homogeneizatu nahi gaituen mundu honetan denok berdin jauzten garen, berdin jaten dugun, denoi kontsumitzeko kultura bera eskaintzen zaigun. Gure sustraietatik, gure kulturatik, gure hizkuntza txikitik abiatuta ezten duen eredua aldarrikatu nahi dugu, ikastolen eredua. Gaur den egunean, ekologiaz mintzatzen zaigu, biodibertsitatea zaintzaren garrantziaz, badagu kultura eta hizkuntza ekologia lantzen dugu horien diversitatea babestuz. Izan ere, gure aurtengo kantak dioen bezala, zer izan ginen jakin nahi genuke izateko librea. Hori da, gure ustez, sustrai sendoiek libreago izaten laguntzen digute. Gure ikastola, gainerako ikastolak bezala, herritik eta herriarentzat sortu zen. Zenbait herritarrek sortu zuten auzolanean. Herrikoa zen ondarea moldatu eta prestatu zuten nahi zuten herritar orori eskaintzeko. Orain dela 29 urteko Nafarroa Oinezera Euskal Herri osotik etorritako euskaltzalen ekarpenei esker, Otxogorrienean moldatu zen ia orain ikusten duzuen bezala. Eta urte hauetan zehar, utzi ziguten ondarea eskuz aldatu joan da. Hemendik pasatu diren familiak, langileak eta laguntzaileak ahalik eta hobekien mantentzen eta kudeatzen saiatu dira. Zenbait hobekuntza ere egin dituzte, beti ere herriari zerbitzu bat emateko. Gaur, guri egokitu zaigu ordeurari, eta horregatik gaude hemen. Lehenago erratu nuen, ikastolaren hezkuntza ereduak sustraiak zaindu eta sendotzen dituela. Baina gizartearekin batera ere evoluzionatuz doa, eta horregatik gizarteak eskatzen dizkion berrikuntzei erantzun behar die. Gaur, gure gibeltik heldu direnei, ikastolara etorri nahi duten familia guztiei, espazio egokiak eskaintzea dagokigu. Orain, ezartzen ari garen pedagogia berriak, konfiantzaren pedagogiak, eta gizartean izan diren aldaketa orokorrek antolamendu aldaketa eskatzen digute. Eta hori dela eta bertze eraikin bat egin nahi dugu, orain dugunaren ondoan. Bi eraikin izanen dira. Eta gure eleloak dioen bezala, bikin bat inen dugu.
baino ikastola bakarra. Maitasun eta ilusio handiz prestatu ditugu gaurko ibilbidea eta egitaraua. Eguraldi ere primerakoa dugu, beraz, goza ezazue egunaz. Good morning, Usue Barkos lehendakari anderea. Egunon, Nafarroako Parlamentuko buru anderea. Bonjour, Lesakako alkate jauna. Buenos días, guten morgen. Bon dia a tothom i benvinguts a celebrar aquesta gran festa a favor de l'euskera i de les ikastoles amb nosaltres. Nik nola ez, good morning batekin hasi nahi nuen nire gaurko agerpen hau, ingelesa, zalantzari gabe, nazioarteko hizkuntza delako. Baina ezin nuen baztertu bihotzak agindua, gure herrialdeko hizkuntzak edota gure ikastoletan ikasten direnak. Ezta katalana ere, gurean aspalditik, txikiak handi proiektua ere aurrera eramaten dugulako. Gero, 12 aldean, manifestu horren sinatzaile berriak izango ditugu gurekin. Hizkuntza gutxituen alde, apustu oso tinkoa egiten dugulako. Mundua ez litzateke berbera izango hizkuntza hori gabe, ezta guk munduari buruz izango genuken ikuspegia ere. Eta gehitu nahi dut, ez arropuzkeriaz, baina bai arrotasunez, ikastoletan aintzindariak izan ginela adin txikiko umeen artean bigarren, ingelesa eta hirugarren hizkuntzak, frantsesa, ezartzen. Eta gure ikasleak horri esker eleanitzak direla. Esaten den bezala, jakintzak edozein izan da ere, ez du tokirik betetzen. Jakintza edozein izan da ere, ongi etorri izango da beti ikastoletako geletan. Bizitza kasualitateaz eta bitxikeriaz beteta dago, eta orain dela egun gutxi batzuk, nire lagun baten bere azken liburuaren aurkezpenaren ekitaldian egon nintzen. Bere izenburua honako hau da, El iceberg Navarro, euskera y castellano en la Navarra del siglo XVI. Gazteleraz idatzia, gure lurraldean, Nafarroan, euskararen inguruan datu historiko asko biltzen dira, kasu batzutan oso modu didaktikoan plazaratuak. Y así, por ejemplo, nos narra las pesquisas judiciales en torno a un crimen ocurrido el 25 de octubre de 1583, donde y en Marcilla, donde se interroga en euskera a un joven foráneo, pero navarro, que reside en la villa, ya que no habla en castellano. Y si bien las autoridades de la localidad ribera no hablan la lengua vasca, como ocurre en la actualidad, sí que el dato deja evidencia histórica de la convivencia de ambas lenguas. El autor señala en sus páginas finales que, cito textualmente, en conclusión podríamos afirmar que en pleno siglo XVI, aproximadamente entre el 70 y el 80% de los navarros hablaba en euskera. Es más, alrededor de la mitad de la población del reino no entendía el castellano. Historiaz historia hizkuntza kontrajarriak ez direla da azpimarratu nahi dudana. Denek aberasten gaituztelako. Bikin, hirukin, laukin, batin. Duela egun gutxi batzuk ere, ikastolok 21. mendeko hezkuntzan ikasleen kompetentzien inguruan orain dela 2 urte hasitako nazioarteko proiektu bati, Keikola deitutakoa, bukaera eman genion Iruñean. Horretan, Europako partaide garrantzitsuak izan genituen bazkide zeuden. Gu, ikastolok, Ingalaterra, Belgika, Finlandia, zein Errumaniako hezkuntza dituak. Eta ikastola bat zer zen adierazteko, hitz-joko baten bidez ekuazio bat erabili nuen. Ikastola berdin euskera, bider hezkuntza, bider kooperatibismoa. Y subrayé en mi exposición que, desgraciadamente, debido a las trabas históricas que todavía hoy persisten en torno al desarrollo y normalización del euskera, podría darnos la sensación de que una de las variables de esa ecuación, el euskera precisamente, tuviera un mayor peso específico que las otras dos, que la educación o el cooperativismo. Podría darnos la sensación de que lo que tenía que ser un medio vehicular, de expresión, de comunicación, la lengua, como lo es en cualquier otro sistema educativo, se convertía en un fin en sí mismo. Eta bertaratukoei esan nien, gaur zuei bezalaze, euskaraz bai, baina hezkuntzaz hitz egin nahi nuela, kalitatezko hezkuntzaz, izkilarriz, hori baita gure helburua, gogoratzeko hori dela gure esparrua, hezkuntzarena. Eta hori dela eta gure inguruko gizarteari ekarpen interesgarri bezain sakonak egin dizkiogula azken urteotan. Horra hor, gure urtsintza, txanela, ostadar edota proiektuak. Eta aztertzen, jorratzen, ikertzen, jarraitzen nahi dugula.
konformismoa ez delako gure ezaugarrietako bat. Eta horrexegatik konfiantzaren pedagogia sartzen ari gara gure zentroetan. Eta horrexegatik eskala institutuarekin elkarlanean berrikuntza pedagogikoak ari gara birplanteatzen. Etengabeko mugimenduak. Baina tira, gaur lesakarrek, Tantiru Emairu ikastolako lagunek, mimo handiz, prestatu diguten jaiaz gozatzera etorri gara. Disfruta dezagun ba egunaz. Burdinarotik gatoz, ikusten duzu, ez gara gaur jaio. Ondare bat dugu gainera, eskuartean, bihotzean, mingainean, baina horretaz jabetu egin behar da. Jabetu ezean ondareak ondare izateari uzten dio, hil egiten da, eta ez du fruturik ematen. Beharrik ohartu ziren gure gurasoak, gure ama eta gure aita, orain atatxi eta amatxi direnak. Gure belaunaldiko ikasle hoien partez solasteko lizentzia hartuko dut, eta adieraziko diet gure miresmen eta eskerrik beroena, gure gurasoei. Agitzarro gaude, zuek landatutako intxaurrondoak eman dituelako bere frutuak. Inork gutxik sinesten zuen bideari heldu zenioten, epaituak izan arren eta seinalatuak izan arren. Eta frutu horietako bat hemen dago, begira, hementxe dago. Bizitzarako berezko doaia du. Gauza gutxi egin behar da, urtero sor dadin. Bere bidea egiten du oztopatzen ez baldin badugu. Baina era berean aski zaurgarria da. Nahikoa da oinarekin zanpatzeko, suntsi dadin, desager dadin. Horrexegatik eman nahi diot hau Nafarroko gobernuko presidenteari, Uxue Barkos Andreari. Egin diezaiogun ongietorria. Eskerrik asko, ikuste ondarearen metaforarik ederrenetarikoa eta izena jarriko diogu gaur ez, Navarrorum, utziko dugu hor. Navarrorum da euskara, Navarrorum zaintzen balin badugu jarraituko du izaten, eta hori da gaurko helburua, jaiez euskara aldarrikatzea. Beraz, Nafarroako parlamentuko lehendakaria, Lesakako alkate jauna, hezkuntza, lehendakaritza eta herritarrekiko eta erakundeekiko harremanetarako kontseilariak, Tantiru Emairu ikastolako lehendakaria eta zuzendaria baita ere, Euskal Herriko eta Nafarroako ikastolen elkarte lehendakariak,
Nafar ikastolen lagun eta euskaltzale jaun-andreak, egunon eman nahi dizkizuet guzioi. Hasteko eskerrak. Eman nahi ditut 2017 garreneko Nafarroa Oñezen irekiera ekitaldi honetan parte hartzeko egin didazuen gonbidapenagatik. Atsegin handia da zinez gaur lesakan egotea Tantirumairu ikastolan 29 urte, ez da gutxi 29 urte geroago berriz ere halako festa berezi eta garrantzitsua antolatu baitu. Eta nik uste gauzak horrela ikusita agian hurrengoan laburragoa izanen da epea. Bikin batin, goiburu bikaina dudarik gabe, 37. edizio honetarako aukeratu duzuena. Goiburu honek zoragarria adierazten du zer den Tantirumairu ikastola. Iragana biltzen du, baita oraina ere, baina batez ere proiektu bizi eta dinamikoa baten geroa. Orain dela 53 urte, guraso talde batek ikastola hau jarri zenuten abian. Horrexegatik nik ere eskerrak eman nahi dizkizuet lehen entzun dugun bezala. Orduan, 7 irakasleekin, zuen seme alabak euskaraz eskolatzeko irrikari endantzun nahian. Bidea urratu zenuten eta segurunago lana ez dela beti erraza izan. Ongi eder jakin izan dugu eta ezagutzeko aukera izan dugu. Baina horri esker gaude gaur egun ikastolako lehenbiziko ikasleak, bigarren belaunaldiko guraso dira gaur hemen, eta euskara bi belaunaldien arteko komunikazio tresna da. 4 hamarkada buru belarri lanean eta Tantirumairu ikastolak gaur egun 113 ikasle dituia da, garbi frogatu du esaera zahar hark zioena, ezina ekinez egina. Zeren ongi dakizuenez, euskara gure herrian konpromesu tinkoa eta lan saiatua behar izan ditu eta behar ditu aitzina egiteko. Konpromesua bai, gure gizartearen parte handi batek euskaraz bizi nahi baitu, euskara Nafarroan hizkuntza delako, gure ondare baliotsuenetako bat dugulako, eta horregatik nabarmendu eta eskertu nahi dut ikastolek bide honetan egindako lan sekulakoa. Normalizaziorako bidean jakina bizitasun sozialari ere eman behar zaio bultzada. Eta hori lortzeko euskara erabiltzeko maiz izaten diren traba, oztopo eta problemak gainditu beharko ditugu. Gehien bat gu geuk, euskaldunok, hor askotan trabarik eta oztoporik sakonena. Euskara hizkuntza bizia da. Azken hamarkadetan gora egin du hiztunen kopuruak batez ere gazteen artean. Horregatik lan egin beharra dugu, euskarak presentzia handiagoa izan dezan gizartean ere, nahi duenak erabilia izan dezan gizartearen edozein esparrutan. Bianan ere, adirazi nuen joan zen urtean, gobernuak ere lanean jarraitu behar du euskarari merezi duen laguntza eta prestigio soziala emateko. Horretarako zabaldutako mamua usatu behar dugu, gure gizartean bereizketa eta banaketa sortzen dituela dioena. Laburbilduz, ikuspegi berria zabaldu behar dugu, lan egiteko modu berria, modu interesatuan hainbestetan sarrera ukatu zaion eremuetan ere tokia izan dezan. Nafarroako gobernuak apustu garbia egiten du. Euskara bizikidetzarako hizkuntza da. Herritarrak batzen dituena, munduari eta geroari irekia eta datorkigun geroan behar den bezala berrikuntzari eta gizarte globalari lotuta. Esan duan bezala, Navarrorun, hori da gure indarra. Eskerrik asko.
Bikin, bai, jakin nahi herri izan nahi. Bikin, bai, jakin nahi herri izan nahi. Bikin, batin jakin. Bikin, batin jakin. Bai, jakin nahi herri izan nahi. Bai, jakin nahi herri izan nahi. Bai, berriaren geroa gara. Berriaren geroa gara. Bikin, batin jakin. Bikin, batin jakin. Ez, plazara, ez, dantzara, etxeko lanik ez. Ez, plazara, ez, dantzara, zerketarik ez. Ez, plazara, ez, dantzara, gauza txarrik ez. Ez, plazara, ez, dantzara, drogakariak ez. Plazara, bai, dantzara, bai, bikin batianek geroa gara. Plazara, bai, dantzara, bai, bikin batianek geroa gara. Bikin, bai, dantzara, bai, gure batianek geroa gara. Plazara, bai, dantzara, bai, gure batianek geroa gara. Bikin, batin jakin. Bikin, batin jakin. Bikin, batin, mundu berri bat egin. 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 Intxaur berri bat nahi dugu. Zer ginen jakin behar da izateko libre, ala dio gure kant. Eta hori garbi dugula, ez gaitezen gelditu iraganean. Ohartu gaitezen gure momentua orain dela. Orain eta hemen garela gu. Eta orain eta hemen dugula erantzunkizuna, garen hori zaintzeko bihar ere izan gaitezen. Eta orain eta hemen, Nafarroan ez eguna dugu. Ekitaldi honekin abiatu da, ireki dugu eguna, eta orain ibilbidea egiteko tenorea ailegatu da. Lesakako trikitilariek lagunduko digute, holtza gainean dauden ordezkariak joanen dire euren gibeletik lehendabizi, ondotik eserita zaudeten guztiak, eta azkenik joanen gara gainerako guztiak. Gozatu, ilusio eta lan ikaragarriz prestatu dugun ibilbideaz, eta eguerdian, 12etan, Arriondua kulturretxean elkartuko gara berriz ere. Eskerrak haunitz eta sarri arte. Prestatu, garako, jintoni batzu.
Eguerdion, ibilbideaz eta giro paregabeaz eta eguraldi paregabeaz gozatu izan duzuela espero dut. Eta ongi etorri berriz ere. Hizkuntza gutxitua. Bazterketa, jazarpena edo debekua pairatu duen hizkuntzari erraten zaio hizkuntza gutxitua. Haundiak txikiari egiten dionean pasatzen da. Eta ez da bakarrik pasatzen hizkuntzarekin. Pasatzen da generoarekin, jatorriarekin, sexu orientabidearekin, sinismenekin, baita adinarekin ere. Gizarte jendarte mendebaldar honen araua badakizue gaztea izatea dela. Horrez dira sartzen ez adinduak, ez umeak. Munduko zenbait tokitako egoera badakiko agitz gogorra dela. Baina hemen ere baztertzen ditugu umeak, zigortzen, jotzen, oihuka solasten diegu maiz, debekuak ezartzen behin eta berriz. Ez ditugu beti errespetuz tratatzen. Kontrako ere gertatzen da noski, euren tokian paratzeko eta maitasunez zaintzeko ahalegin beresia egiten dugu ahal dugun guzietan. Eta horrek, umeak jasotzen duen maitasunak edo maitasunezak, mundu horrekiko izanen duen ikuspegia baldintzatu eginen dio. Nolako inguru afektiboa izan dugun, hartara egokituko da gure bihotza. Eta gauza berbera gertatzen da hizkuntzarekin. Nolako ingurua izan duen euskarak, hartara egokitu gaitezen zizelkatu da euskara. Eta biek ala biek, maitasunak eta hizkuntzak mundua ikusteko modu propio eman digute gutako bakoitzari. Baldintzatuta gaude beraz, hori xariko zarete galdetzen ez da? Eta bai, baldintzatuta gaude, baina ez da kondena bat. Gure txikitasunetik abiatuta, munduarekiko bertze ikuspegiak ulertzeko gaitasuna lantzen aldugu. Eta ahulenak ere, zaurgarrienak ere, erresilienteak izan gaitezke gure barreneko indarra aterazkero. Horixe da guretzat, txikiak haundi. Egunon, bundia, halako hitzaldi doktore baten ondotik solas egitea ere nahiko kezkagarri izaten alda, baina saiatuko gara gure egiten. Aietu da, Nafarro oinez lesakara, eta nola aietu. Lehenik eta behin, nire zorion beroenak eguzki batzordea osatu duten neskamutilei. Hazen nolako eguraldiak ekarrizki duten lesakara. Zorionak beraz. Eta honen ondotik batzorde batetik bertzera pasatu gora, txikiak handi, Nafarro oinezen ekitaldie barrenean, orain dela urte batzuk sortu zen atal bat da txikiak handi. Eta txikiak handi aldarri ozena da. Gure hizkuntzak aldez edo legez gutxitu eta gutxietxeak izan direnak badirela eta badutela mundu honetan tokia eta mundu honi aniztasuna, kolorea ematen diotela. Eta horretarako manifestu bat sortu da. Manifestu horretara elkartu ditugu dagoeneko 22 hizkuntza eta gaur 23 ekarriko dugu. Eta manifestu horrekin, lehen errandizudan bezala, aldarrikatu nahi dugu ozen, gu ere bagarela. Aurten, zubiak eraiki ditugu bertze bi munduko hizkuntz gutxiturekin. Bat, zubi motza, nahiko motza, hemendik Lleidara joan gara, Aran, Baiarara. Aran eta Baiara erredundantzia ematen duzta, bino hor ikusten da euskarak bere arrastoa ere inguru horretan utzia dula. Eta harremanetan ikusi genuen gauza xelebre bat edo. Hemen Olentzero, eta gainera nahiko lesakar eta Euskal Herrian zabaldu den Olentzero
hori ikazkina dugu, naturan bizi dena. Egurrekatz bihurtu zu egiteko eta hainbat gauza horrekin. Eta gauza bera dute hor aranbaiaran edo gisako zerbait latronka deitzen diotena. Eguberri ingurun ere liturgia guziz joaten dire, zuhaitz bat mozten dute eta onborra eramaten dute herrira, horren inguruan ekitaldiak egiten dituzte eta gero zu ematen diote. Ara, hizkuntzan inguruko eta ohituren inguruko ze berdintasunak aurki ditzakegu. Eta bigarren zubia eraiki dugu nahiko luzea, Orinoko arrobara joan gara. Han bizi dira Jekuana edo Makiritareak, eta horiek ere Venezuela, Brasilen artean bizi dira, mugitzen dira alde batetik bertzera, eta euri galdetu ezkero zer diren Venezuelarra, Brasildarra erantzun dizute. Gu Jekuanak gara, gure hizkuntzaren inguruan sortutako komunitatea. Eta gainera, jakine bat baduzue, Jekuaneran inguruan lan egin duten bi personak, bat Damian Eskoreazakoa, euskalduna, arek lehenbiziko aldiz idatzizun Jekuaneraz, eta gero Jose Mari Korta Donostiarra, eta arek matematika liburu bat idatzizun Jekuaneraz. Beraz, ikusten aldo zuen bezala, zubiak eraiki zituztenak antzinetikan ere euskaldunak izan ziren. Eta hau erranta gero, aldarri hori lehen aipatu dizuedan aldarria, manifesto horretan gaizatu dena, irakurriko dizuet. Horren aintzintik, zerrenda bat badut hemen, zenbat herrik edo zenbat hizkuntzak sinatu duten, eta irakurriko dizuet. Aragoiera, aimara, bretoiera, katala, english, esperanto, flandesera, francés, gaelikoa, galego-portugués, galesa, asanilla, katzespsi, kitxua, korsikera, makiritarea, mapuzungun, maia katxikel, maia yukateko, nahuat, nasa eta poltski. Eta horreri erantziko zaio gaur etorriko diren gure lagunek Aranera izenean sinatuko dutena. Eta Txikiak Handi manifestoa aipatu dizuedan hori irakurriko dizuet horren. Zera dio, motza da, lasai. Txikiak Handi manifestoa, adierazi nahi dugu, mundua eleanitza dela. Hizkuntzak altxor kulturalak direla eta horrek aniztasuna eta aberastasuna ematen diela munduko herrialdeei. Hizkuntzak herrien eta personen identitatareko eta garapenerako funtsezko tresnak direla. Aldarrikatu nahi dugu. Hizkuntza gutxituak ere errespetatuak eta kontuan hartuak izateko eskubidea. Gure hizkuntzak normalizatzeko behar adina laguntza eta babesa izateko eskubidea batez ere hezkuntza arloan. Gure hizkuntzek legaltasun osoa izateko eskubidea euren eremuan. Gure hizkuntzetan bizi ahal izateko eskubidea gizarteko edozein esparrutan. Honako konpromiso hauek hartu nahi ditugu. Hizkuntzen normalizazioan lanean segitzeko gure arteko zubiak eraikitzea txikion batasunak handi egiten gaituelako. Manifestu honi ahalik eta oihartzun zabalena ematea. Eta orain, entzun. Seke huitxamen gudia aho. Jerito jone nisho chari. Awarnato. Atantawa guinye naire nono dewa. Akreto. Adeuna guinye arunihi. Atanta huichowe. Mereke ede nono dewa nude guinyena. Aroto. Awarnato na adeu guinye. Soto huichowe ma. Nyane kama. Awarnato. Ade huichowe. Nada, tinonye nede, akreto, karir como, huichoho, yetu nehi, amochere, yeke, huesetena, ay yechi tuhunina, aroto, tinonore dewe, amochaje, huinye, akachareto, huichikomo, he ade huikato, karir huinye, tamere huinye antawo. Nya nede ade, nya ade tu, amoy hindirede, nya
Wahumatohe, tuhuma nya wichi ahohonya dia, akareto. Oheke ere gurune ekamahatrin. Saluda manatjaren etanya Universidad Indiana Kanya Venezuela tamera masu tomato. Venezuelako Unibertsitate Indigenan ikasten duten jekuanetako batek egindako grabazioa eta aldarri hori. Eta orain bukatzeko Arandik etorri zaizkigun Rosa, Maria eta Bruna etorriko dire, agurra eginen digute eta manifestua irakurriko dute Araneraz. Ondotik sinatuko dute eta gure zerrendara bat gehiago etorriko da. Bon dia a tutti. Nosaltres venguem de l'est, de la Val d'Aran, i un petit passant d'uns 100.000 habitants que se troba en nord-oest de Catalunya. Auem una característica d'auer una llengua pròpia i una llengua occitana que ha superviscut gràcies a la querimònia, firmada en 1313 d'en Jaume II. És reconeixuda per la Generalitat com a llengua d'ensenyament en l'Estatut de Catalunya, de 1978. En l'escola s'ensenya en educació infantil, que són els petitets, tot en aranès, són que parlen aranès. En educació primària s'introdueixen 2 hores de català i 2 hores de castellà. Més en ESO són que en 2 hores de cada una de les llengües oficials, 2 d'aranès, 2 de català i 2 de castellà. Era Val d'Aran és el territori de tot el domini lingüístic occità, on era aranès ha un reconeixement oficial i hi ha protecció institucional. L'experiència compartida amb Chiqui Handi ha estat plan enriquidora, encoratjadora en conèixer la diversitat i plurilingüisme del món en què demoram. Mos ha saltat pla conèixer les vostres tradicions i vos coneixedors de les nostres. Tradicions que no hem de deixar perdre i que cal conservar. En tu transmeter-les de baix a ix i de gran i apetiti. Gràcies, escarricasco, per haver pensat en nosaltres i demoram que el vincle establert no se trinque i acaba siu. Viking Batin. Buenos días, os voy a traducir un poquito lo que os ha explicado mi compañera María. Nosotros venimos del Valle de Arán, una pequeña comarca dentro de Cataluña, en el noreste, arriba en los Pirineos. Tenemos la característica de tener una lengua propia, la lengua occitana, que ha sobrevivido gracias a la querimonia que nos concedió el rey Jaime II y que está reconocida por la Generalitat de Cataluña como lengua de aprendizaje en nuestras escuelas, lengua propia. En la escuela se enseña desde bien pequeñitos hasta la ESO. La experiencia compartida con el Chiqui Handi ha sido muy enriquecedora y muy encorajadora. Nos ha dado mucho coraje para conocer la diversidad plurilingüe del mundo que nos envuelve. Nos ha gustado mucho conocer vuestras tradiciones, ver que son muy parecidas a las nuestras y transmitiros las nuestras. Gracias por haber pensado en nosotros y esperamos que este vínculo establecido no quede aquí en solo un proyecto que se ha hecho, sino que continúe y nos dé paso a hacer más cosas. Viking Batin. Y ahora paso a leeros el manifiesto. Manifest petiti més grani, Chiqui Handi. Els signants hem la declaració que seguís. Declaren que el món és plurilingüe, les llengües són un bé cultural i aquerò aporta diversitat i riquesa als pobles del món. Les llengües són bàsiques en el desenvolupament i la identitat dels pobles i les persones. Reivindicam el dret de les llengües minoritzades a estar respectades, el dret a disposar d'ajuda en la normalització de les nostres llengües, sostut en encastre de l'educació. El dret a disposar de tota la legalitat en son territori. El dret a emplegar la nostra llengua en tots els encastres de la societat. Ens comprometem a continuar treballant per a la normalització de les llengües,
en tot crear nexes que mos amassen, pramo que hi era unió entre es petiti so que mos grani. A ballar-li era màxima difusió a d'aguest manifest. Bueno, txikien handitasuna, gozatu eta ongi pasaguna. Lesakarrok Burdinatik heldu gara. Burdinatik ere. Lesakako berezko lehen gaia da Burdina. Gure historiaren parte, kultur ondarea. Aintzinako bizimoduaren erakusgarri. Burdinaz forjatu da gure herria. Burdinolak, aroztegiak eta siderurgia. Burdina erotik industrializaziora pasa ginen bere eskutik. Bi mundu elkartu zituen, zaharra eta berria. Bai, eta mundu berriarekin lan egiteko modu berriak, bizitzeko modu berriak eta jende berria etorri ziren Lesakara. Eta berriak maiz etortzen dira zarra ordezkatzera, zarra gutxiestera, iraintzera eta irrigarri uztera, zarra deusestatzera. Eta zarrak berriz, berriari beldurra dio eta itxi egiten da. Berea baino ez du ikusten, berea da egia bakarra, berria gorrotatzen du, erasotzen du. Pasatzen da hori, pertsonok egiten du hori, ezaguna da. Baina ez du ala izan beharrik, zaharrarekin eta berriarekin harremanak izateko moduak eta moduak daude. Oroimenarekin zer ikusia du horrek, nondik gatozen, berriz ere. Eta aldebiko aitorpenarekin, begirunearekin, irekitasunarekin, ezagutzarekin. Gaztela, Extremadura, Errioxa, Andaluzia, ikastola martxan paratu zen garaian, handik etortzen zen jendia. Jaén, barrio, Jaén. Bai, berexia da Jaén, Lesakarrontza. Eta berria moldatu egin behar izan zen Lesakan. Eta zarra ere bai, bilek moldatu behar izan zuten eta etzen beti asmatu. Baina ahal egin berexia egin zuenik bada. Alde batean eta bertzean. Ikaragarri metal gogor, trinko eta sendoa da Burdina. Baina malgua era berean. Berotasunarekin etxitzen duena. Nos hablaban Estichu e Íñigo del hierro, de su dureza, de la industrialización y la siderurgia en nuestro pueblo y de los cambios que estos conllevaron. Llegasteis a Lesaca gente de otros pueblos, algunos de muy lejos, y muchos de vosotros y vosotras os acercasteis al euskara y a la cultura vasca y quisisteis que vuestros hijos e hijas tuvieran la oportunidad de vivir de lleno esta y las tradiciones del país que os acogía. Al igual que con el hierro, los comienzos fueron duros, pero el tiempo y la calidez facilitaron esa labor. Hoy estamos aquí para aplaudir y homenajear la valentía de esas familias que apostaron proyecto en proyecto que quizás de partida les quedaba muy lejano. Txalo bero bat, eurentzako. Eta orain banaka familia bakoitzeko
Marco Hidalgo. Garrido de la Fuente. Gaurkoan jendetzen etorri zaigu Lexakara, eta orduan lotura autobusetan beratik Lexakara dabiltzanetan, Aston Guaman familia gelditu zaigu, ezin izan da garai zaietu, baina hemendik ere txalo beroaz, Peruko familiari horrez. Cabeza Astojo. Machado de Souza. Ruiz Ramírez. Ruiz Cardona. Silva da Costa. Guerreros Lavín. Bueno, lanzaderea martxan da dezi eta hietu zaizkigu orduan Aston Guaman familiarentzako txalo beroak gorez. Eta Marko familiak ezin izan dut hori, bai? Eskerrik asko. Bueno, egunon eta ongi etorri guztioi. Nere izena Belinda Linares da, eta Tantiru Mairu ikastolako ikasle hoia naiz. Gaur egun, Euskaldunak ez diren izena-bizenak entzutea gure inguruan, nahiko arrunta den arren, 70. hamarkadan ikastolak bere ibilbidea hasi zuenean ez zen nahi noikoa. Urte horietan, Lexakak eta Euskal Herriko hainbat herriek kanpotik etorritako familia asko hartu zituzten. Eta orduko guraso batzuek, naiz eta jaiotzez Euskaldunak ez izan, bertako hizkuntza eta kultura ez ezagutu, beraien seme-alaben etorkizuna nolabait zuzenduko zuen erabaki garrantzitsu bat hartu zuten. Ume horiek ikastolan hasi zituzten, euskaraz hasi eta hezitzeko aukera emanez. Honengatik, eskerrak eman nahi diet, hemen bildu garen ikasle guztion izenean, seguruenik oztopo askoren gainetik, euskaraz sentitu eta bizitzeko atea zabaldu ziguten guraso ausarta guztiei. Bide batez ere, hemendik eskertu nola ez, gure heziketan parte hartu zuten irakaslei. Tantiru Mairu ikastolaren hasierako momentu zail horietan, maiz baliabide eskasekin, gaur egun gure ikastola den proiektu zoragarri hura aurrera eramaten lagundu zutelako. Guzti honengatik, euskalduna naiz. Eskerrik asko euskaldun egiteagatik.
Eta orain beste omenaldi batekin jarraituko dugu. Igo daitezela holtzara mesedez, Sagrario Aleman, Monika Agirre eta Bernardo Goienetxe. Ika erakundea baita hain zuzen ere, omendu nahi duguna. Bikin batin, ikastolak eta ika, bikin batik, umeak zein helduak, bi erakundeok bat egiten dugu euskaldutze prozesuan. Baina pensa daitekenaren kontra, omenaldi honek ez du loturarik iraganarekin, baizik eta oraina eta etorkizunarekin. Une honetan, ikak egiten duenarengatik eta geroan ere egingo duenarengatik ematen zaiolako. Erakunde guztiek aurpegi bat dute, edo jartzen diegu, eta argi dago, oso argi, ikarena, Sagrario Alemanena dela. Ezinezkoa dugu bere ibilbide osoa orain eta hemen kontatzea, baina zertzelada batzuk eman nahi ditugu. Duela 45 urte zen lanean helduak euskalduntzen. Arturo Kanpian euskaltegia bere etxea izan dela esan genezake, denbora luzez bertago irakasle zein zuzendari izan delako. Ikastaro, mintegi eta jardunaldi ugaritan ibili da irakasle, soziolinguistikaz, didaktikaz eta gramatikaz. Euskal Herrian euskaraz taldeko partaide, lehenengo urteetan. Zaldiko maldiko euskara elkarteko sortzaile. Karikiri euskara taldearen sorrerako bileretan ibilia. Baita Euskal Herria Irratiko hastapenetan ere. Hedabide ezberdintan argitara eman ditu kolaborazioak. Eusko Jaurlaritzako euskararen aholku batzordeko kide izan da eta konsilioan ere aritu da ikaren izenean. Gehiago ez luzatzeko, euskaltzain osoa da, eta inoiz ez du utzik egin euskaltzaindia urte oro oinez ospatzen den tokian egiten duen bileretara. Bihotzez, mila esker ika, mila esker Sagrario. Egunon, euskal hiztun eta hiztungai guztioi, hemen bildu zaten guztioi. Lehenik, hasi beharko dut eskerrak ematen Nafarroko ikastolen elkarteari ikaren lana gogoratzeagatik eta aitorpen hau egiteagatik. Ikakide guztiontzat ohore handia da hemen Nafarro oinez egunean lesakan omenaldi hau jasotzea. Batetik, gure antzera herri ekimenez sortu eta nolabait euskararen normalizazioan lanean ari den erakunde edo elkartetik datorkigulako. Eta bestetik, lesakan jasotzen dugulako. Argi dakizue askok lesakan badugula euskaltegia, ikak baduela euskaltegia eta baduela barnetegia, garai batean neguan eta udan egiten genuena eta gaur egun uda barnetegia dena. Bertan, lesakarrengandik eta Bortziriko jende guztiengandik harrera oso ona jaso izan dugu beti. Eta gainera Euskal Herritik eta kanpotik ere gure barnetegitara, euskara ikastera hurbildu den jendeari harrera ona egiteaz gain eskaini dio euskara non ikasi, euskara ikasteko eta euskara erabiltzeko aukera paregabea. Arnaskune bat izan da gure ikaslentzat. Hemendik pasatu dira asko, tartean ikastola Tantirumairu ikastolako lehendakaria den Amaia bera. Eskerrik anitz hemendik Bortzirietako jende guztiari egin diguzuen harrera horregatik eta aurrera segitzeko asmotan gara, gure euskaltegiarekin eta barnetegiarekin ere. Esan eduke hemen elkartu direla, helduen euskalduntzea eta aurren euskarazko irakaskuntza. Bi elkartu gara, 11 gara. Bi elkartu gara, maiz aritu gara elkarrekin lanean. Helburu bera dugu,
helburuan bat egiten dugu. Azken batean, euskararen sustapena. Bai ikak eta helduen euskalduntzeak orokorrean, bai euskaltegiak eta aurren euskarazko irakaskuntzak orokorrean, bi helburu ditugu, euskara eta euskal kultura transmititzea eta euskal hiztunen kopurua handitzea. Hau da, gure komunitate hori euskaldunez hornitzea. Eta bi helburu horietan, esan behar dut, guretzat euskara ikastea, euskara eta euskal kultura transmititzea, hiztun kopurua handitzea, horrek esan nahi duela, guretzat ez dela hasi euskara ikastea. Guk nahi ditugu euskal hiztunak, hau da, euskaraz ariko direnak, edozein esparrutan, edozein tokitan. Azken batean horrexegatik dugu izena ikas eta ari. Guk garrantzia hiztunak nahi ditugu euskaraz bizitzeko, edonon euskaraz egiteko. Baina tamalez, askotan euskaldunok ez dugu traba besterik aurkitzen. Ezin dugu euskaraz egin, euskaraz ari esparru guztietan. Traba asko jarri zaizkigu askotan agintete beretik. Baina horrexegatik nik uste dut bai helduen euskalduntzean ari garenok, ikak, bai aurren euskalduntzean ari denak, bai beste esparru askotan euskara sustatzearen ari diren taldeak guztiok bat egin dugula. Traba horiek gainditzen saiatuz, euskara normal bizitzeko, euskaraz normal bizitzeko ahalegin horretan. Orain arte askotan egin dugu topo ikastolek eta ikak. Eta berriz ere, bitartekoien bila, normalizazio horren bila, aurrera ere, pentsatzen dut, segituko dugula elkarrekin lanean. Elkarrekin denak batean 11 talde gara euskara sustatzen ari garenak eta guztiok bat eginik lortuko dugu, erdietsiko dugu euskaraz bizitzea. Gure aldetik berriz ere eskerrik asko ikastolen elkarteari, eskerrik asko ikastolei egiten duten lanagatik eta eman diguten omenaldi horregatik eta nola ez zorionak hemen omenduak izan diren Euskal Herri kanpotik etorritako gurasoiek eta hemengo guraso askok bezala egin duten aukera eder horrengatik euskaraz heztekoak beren seme-alabak. Mila esker. Irudimena negarra eta algara
eurek ez dute errurik algu, hotzan du baldin bagara. Gaurkoan dugu bertso sortzeko aukera paregabea, eta ahotan dabilkiguna da Altsasuko airea. Umeak dira gure altxorra, gu gara euren sarea, eta hizkuntza mundu honetan uzten dugun ondarea. Gure ahotan dabilkiguna da Altsasuko airea. Inigo Aritzak jarrai dezala guk hartutako bidea. Bueno, lehenik eta behin mila esker, ikastoleen mugimenduari aukera hau emateagatik. Oinezan 1981, Altsasu inguruko zelaietan jaio zen, eta 2018an berriz eskuzabalik hartuko dugu. Inigo Aritza ikastolan tartean beste 2 oinez ere bizi izan ditugu. Kutxuna da guretzat oineza. Erronka izugarria dugu aurretik, baina aldi berean gogotsua eta horretarako prest gaude. Nafarroari, Euskal Herriari ikastolak nola jaio ginen, zertarako jaio ginen, eta gaur egun gure proiektua inoiz baino biziago dagoela erakusteko. Horren lekuko, Tantiro Mairu ikastolak urtean zehar ere erein duena. Lekukoa harro hartuko dugu eta urtean zehar auzolanaren bidez, garena eta izan nahi duguna 4 haizetara zabalduko dugu. Gora Euskal Herriko ikastolen mugimendua! Eta bukatzeko erran behar diezuet, lehenik eta behin, omendu guztiak nahi dugula holtzara igotzea, azkeneko argazki bat ateratzeko, les agradeceríamos a todos los homenajeados que subieran al estrado para sacar una última foto. Eta orain luntxa, iparlakoak prestatu dute, eskerrik beroenak iparlakoei, gozatu luntxarekin, gozatu Nafarroinez egunarekin, eta orain gordeko gara hemen gelitu diren malko hie guztiak botatzera lasaia beharrean. Eskerrik asko, segi bizkor, gozatu! Bueno, eta horrengoan hementxe gaude Lesakako kultura etxean, omenduak izan dira gaurkoan Euskal Herritik kanpotik etorri zirenak eta euskaraz ikasta erabaki zutenak, eta horren eredu hementxe dugu gainera euskaraz primeran aritzen dena, Belinda. Arratsaldeon eta zorionak jaso duzuen txalo zaparradagatik gainera, ezta? Bai, oso omen handi polita izan da, azken finen kanpotik etorritako famili guzti hauentzat etzen erresa izan,
hemen kultura eta hizkuntza ezagutu gabe zerotik hastea. Eta eskertu, nola ez, gurasoei gehien bat, pausu hori ematea, matrikulatzea ikastoletan guri eta euskara sentitu eta bizitzeko aukera ematea horrela. Nola bizi izan zenuen esperientzia ikastolan? Ni egia da oso txikia nintzela, 2 urtekin hasi nintzen, baina, nik gero, etxean nire ama hizkuntza etzen euskara. Eta orduan pentsatzen dut igual hasierak ez zila erresa izango. Baina nik ez dut gaizki gogoratzen, kontrako guztia, ondo onartuta eta pozik. Oso pozik euskaldun izateagatik gaur egun ere. Gaur egun ikusten du euskeraz bizizarela, ez? Bai, era bat, 3 seme-alaba dauzkat, beraiek ere Ibarrako ikastolan ikasten dute, eta beti hildo hori jarraitzen. Omenaldi hau eta gero ze plan daukazu, gaur Nafarroan? Gaur egunaz gozatzea. Biki matin, aurrera, eta proiektu berri hau aurrera ematea. Oso ongi zorionak eta ongi pasau. Mila esker zueri. Eta gaurkoan bukatu dugu, irekiera ekitaldian izan gara goizean goiz 10 aldera eta oraintxe bertan hemen Lesakako kulturretxean gaude, bukatu da jadanik omenaldia, beraz joan gaitezen Ainoarekin lehenengo eta bigarren gunera.